egiten mailako Euskadiko txapelduna, ez da maitza makala, nola junda taldeak egia esan egun bikaina egin du. Gaur karrera oso politia junda, hasieratik jungea nahiko bixi eta repetxotan da azkenian deskaztiakin, bakoitza bere lekuan jartzen jungea eta oso gustoa. Maiota zuretzat gaur. Kostata izan da, nik erregin euki du zeba rifirrafea, baina bueno, azkenean bere lekua hartu du bakoitzak eta nahi toko zait. Ze sentsazio maiota jantzita, nik jantzi gabe, baina jantzita. Honetzako oso politia, azkenean pixkaneka pausuak hartzen jutenen ez berriro nire leku hartzen nahi naiz eta urtia egurrakin zeitzea. Zorionak. Eskerrik asko.